Jala bertere hor da, aurreneko tokietan. Urrig. Berriro ere ibilbidea gogortzen ari da. Eta kilometro gutxi barru. Joko dute azken zatiak duen tarterik gogorrena. Regensberg. Christian Henn, 50 segundurekin. Atzean Taffy, Meyer eta Eli. Misailea, lotoko gizonaren atzean. Hori da, lasterketa burua. Ibilbidean ez tatxenik ikus dezakezuen bezala. Mendebaldetik ekialderako norabidean Suitzako sari nagusia Baseldik abiatu dira txirrindulariak. Zuritzan izango duten muga Didier Rudau. Turrean Alsazian etapa irabazi zuen frantziarra. Berarekin bat egin duena Christophe Mangin. Horrek ere lortu zuen lehenago ustekabean Suitzako etapa Friburgen. Erru eta Christophe Mangin. Eta... Pelotaia bertan dut. Bai, gainean da. Horendik eutxe egiten diote, sasoiari, festinakoek. Marino? Bai, baina turen bezalako nibelean ez. Ez da erreta. Burgozen beste nil bat enba zuen eta bueno, normala da bizkat goza galdatzea bai. Eta... korrer batzuk baina bajatu da pizkat pistoia, baina aleta bet alde bezala igoera bilartin dugu bilartean entzate agertzen dire bai. Eta Volta Espainiarako nik uste dut talde oso polita datorrela eta oso kompetitua Dufokin zeurazki burua izango da eta igaz ikusiko du noaino baliatzen mundu den eta aurtengo Volta Espainia hori nik uste dut oso interesantia datorrela. Pirine horik ikutuko ez duen Espainiako buelta da, aurtengo hau. Portugaldik abiatuko dira. Aztu da, Pico de Europa horrek ondo pasatute. Dana batera. Lau etapa daude, bai, mendiko, bata bestean atzatik. Bata bestean atzatik, eta... Morredero, Brañilin, Naranko eta Kobadonga izango dira. Niko lan egingo dut korrego pasatzen. Arrojoaren kontrako saioak bi izango dira, bat aurretik, bestea ondoren. Zabentzala, Pirineoak ez ditu pasako ortengo Espainiako buelta. Christian Henn. Bigarren anoi posto dute.
Hor kontrolatzen janaritza bintzat ez, hor janaritza garri gartuko du ez, gehatzen den kilometrokin. Na, janaria ere izango da zerbait. Sartu bai, baina jateko bezala bain, gehatzen den kilometrokin ez da bentzaten. Hombre, ba, txarto bat bai, baina ondo kalkulatu edo izan gauzak ez da bentzaten da. Horrega, normalean bai, erarizia amazkutxe zelako egune da etorri dan, ba, de hartzen duenak bideo igazte darren da. Gaur egun, Marino, gehiagotan ere aipatzen dugu, harrigarria egiten zaigu, oraindik ere, anoia horrela banatu beharra. Bai, bizkata harretzeko da, bai. Ze... Eta arriskutsua da, arriskutsua da. Bai, dana batera hori jartzea arriskutsua da, baina, bueno, ba, nik usten dut, momentuati beste dator, litekela, ba, bueno, agindun bat, esatez, ba, bueno, barrekorri guztien hartzen mundu dela, eta dana batera leko berdina segitu gari, ba, bueno, ze dana hori jartzen duen bat abazten hartzean, momentu peligrosu bat egiten dira, eta gero, askotan, ba, bueno, bai, eraso joteko lekoa batzuntzako izaten da, eta orduan eraso joten da oso leko peligrosu bat egiteke olako lekoak, eta nik usten dira denporakin, ba, ekenduko duela. Zule ere erretiratu eginda. Aurrez, Borman ikusi dugu, orain Alex Zule. Normala da, Zulek aspaldi bari gazira korretzen, eta Burgosen, ba, bueno, entrenamentu oso fuerte egin du, Nikolan egin du, ba, gauza egiteko eta bukatzeko ba, ez du bukatu, baina, bueno, bukatzen duen osan. Eta nik usten dut, ba, karrera bontu torrekoekula, Bulta Espainiarako nik usten dut, ematen zuen ez ala iguela kompetitua izango da, baina nik usten dut kompetitua izango dela, eta Amaz, ba, Zulek segidun hartzen du forma, eta Zulek ondo badago lehenko astean, ondo jartzen modu, lehenko astean ondo pasatzen modu. Azken baten, Zule, ba, iselitekela favoritoen arteko korredor. Ba, ote? Ba, ba, nik usten dut baiatz, hori, ba, nik usten dut beretzat garantzitu dena, ba, ba, lehenko astea dela, eta gehien ez behar, ba, hori, ba, Sierrane badako igorera basenan pasatzen duan, libratzen modu, nik usten dut antik aurrera, oso korredo de peligrosu eixelitik gela. Ni uste du Zulek duen akatsik handiena, goran duela, ganbaran, Marino, eta ba, ba, ba. Ez pa zentratu da etortzen, eta ez dut uste etorriko denik. Ba, zentratu da etorriko da, ni usten dut bai ez, beren gol, nik Volta Burgos hasieran itzen duen berekin, eta bu, zuen, Volta Burgos hastia bakari bebentzago solan hundia izango zela, bera zaudela hola gondo, baina bukaeran, posi zauden, esan zuen, ba, bueno, gara bera hundiekin, esfortzu hundiekin zuela, baina beren gorputza mejori hundiak ikusi duzuela, eta nik usten dut Buelta Espainiarako moralekin nongo dela. Ia horrela izaten den. Horain ikusi dugu, peloteaen buruan, Mapei Gibi, hasi dela berrero lanean. Mapei Gibi, pelotea kontrolatu nahi dik. Hor da, Christian Hen. Bere itzala lagun duela. Ez du beste inoren beharrik, orain. Ja, kilometro batzu badera matza, postura horretan. Gor, pedalei eragiten. Zalazela, urrengo igoera. Regensberg. Igoera gogorra, horreko igoerak baino luzeagoa. Eta hori gainditu ondoren, beste lau izango dituzte. Oberarik ongo, Belodromora, ailegatu horretik, igo beharrekoak. Suitzako sari nagusia da hau. Iaz, ferrigatu irabazi zuen, orain bi urte Misefek, orain hiru urte Bortolamik. Orain lau urte Fondriestek, orain bost urte Ikimovek. Eta orain sei urte Misefek, 91an. Orduan egin zuen bigarren Jalabertek. Misaldia. Bere aurran Gianni Buño. Valerini. Matan eta Tafi.
23 kilometro terri. Tafi, ez da gustura motozalearekin. Batu gora beraren bat. Tafi, orain arte, bera gregario izan da. Gregario una gainera. Eta gauza gara nola aldatzen diren. Orain bera da talde buru. Iaz, Lombardiako giro irabazi zuen. Joantzen aste bukaran, Rochesterko klasikoa. Christian Gen. Pelotu ya gainean du. Urrengo igoera, buruari uste nahiko lan izango du Christian Genek. Ba, hori, ba, ja, nik nire kolorekola ez dekola zere inerik, eta, bueno, ba, bintzete horra agutatzea aldo depura gehien, baina hori zen bezala diferentziak laster jango du. Mapei hauran jarri denetik. Hordaz denak isilik. Momentu batean ez da giro izan. Batean bat, bestean bestea. Erritmo aldaketak bat abestearen atzetik. Talde guztiak, zalaparta batean. Ba, uste, ba, oin datorren igoratik eta almuga arteik hor, ba, 6 kilometro, 6 kilometro da, daula igoratxoek eta orduan, ba, bueno, hortik aurrera nik uste dut karreria beste itxura bat hartuko duela eta horre hasiko direla, ba, bueno, erasoa benetan pentsatzen, baina erasoa joaten duena pentsatzen ja, ba, posiblea daula helmuga gailatzeko. Niko Matan, Buño, Valerini, Tafi, Nardelo ere hor da. Alde bat etima peikoak, MG-kuek ere zerbait egin nahi dute. MG, Bartolirekin ari da disputatzen. Bartoli mundu okopako saikapinean, bigarren tokian da, undalaro eta masei punturekin. Aurrena Sorensen, hirugarren Tafi. Sei punturen aldea besterik ez dago, Bartoli eta Tafiren artean. Goratu irabazileak egun puntu izango dituela. Bigarrenak 70, hirugarrenak 50, laugarrenak 40 eta bosgarrenak 36. Beraz, gaur ere aldaketa izan dituzte mundu kopako sailkapena. Sorensenak Donostian jantzi zuen. Hortzadarra goitik bera duen maio zuria. Sorensenak 13 puntu hartu zituen, jantzen asteburuan. Rochesterren, Bartolik ez Donostian, eta ez da Rochesterren ere, etxun punturik hartzerik izan. Eta zigeun puntu hartu zituen, kontzen aste buruan, laro egiten hartzituen, ondorioz horretik da, hirugarren postuan. Eta aurreneko tokietan dauden gizonen artean puntuak hartutako urrengoa, Siandri. Siandri goita mahi hartu zituen, kontzen aste buruan, egun da mahiru punturekin, seigarren tokien dagoen. Jarabertean atzean, jarabertean da amaro punturekin bosgarren da. Eta urtartean, Switzer bat ageri da laugarrenean, Bitezber, Urkiolan garaipena lortu zuen merkatoneko gizona. Ia zer ematen duen, urren goigoera honek, Regensberg goigoerak, goigoera gorra baita. Misalia jarri da orain lanean.
eta pelota ja ematen du ja oso luze eta hor zulutxo bat egin da. Eta ematen du ba ja igoeranetik aurrera ja hasiko dela selezio gaiten, hor taldetxo bat undi xamarra lagoin, baina igora honetan neusten dut erasoa pongo direla. Hor ator zaina eskubi aldetik, Dufo, Jondries, Jalaber. Jalaber dandoa, azterretik, 3 kilometroko igoera. Da, erasoa. Hau da tarteri gogorrena, hasieran. Beratzen Dufo, Jalaber eta Dufo. Tafi dator atzetik. Logan Jalabert. Anlapa gora, oso indartxu. Logan Dufo. Tafi. Fondries. Horain Dufo hartu du burua. Tarte txiki bat egin dute, baina... Ba, igora da klasikoa, igora, oza, klasiko honetan. Lehen be eta oin be, ba, amendik pasatzen da, da... punto importantiako zen, azkeneko kilometrotan. Jara berriro, herrimo aldaketa... Logan jara bertena, Dufo behutxi eta baita Tafik ere. Zik, ematen du tosun dira atorela. Gerard, errez dola dirudi. Betaurreko egin eta ez da errez antzematen. Dufo gehiago ari da sufritzen, itxuraz bintzat. Zubildu ordena garituko dira sufritzen baina. Zaina hor dator. Ez, La France Le Jusko korrela dator, zaina natzean. Ez dute tarterik egingo, Marino, ez dute egingo. Ez ez, baina, bueno, taldea apurtu bai, eh? Bartoli ere hor dator, taldekide batekin. Bai, luzatu asko. Lehen esan ditugu, normalean hemen talde txiki bat, izan hori dela, esprinean. Garaipena disputatzen. Parte gogor nahi gondu eta ja hor, laster bukatzen du da hori gara. Zaina, honek ere buelta egin behar du, eta bat erudi egiteko... egiteko moduan dagoela, ondo egiteko moduan. Bai, aziz taldeak responsabilea hondik inoetoriko da... karrera honet, buelta Espainia dara, ez du torrean egon, eta... orduan, ba, nik usten dut, amaz giro italian be, ba, gauzak papi ondo zen urten, Xeferekin ebilizien aurrean, baina azken baten bat Xeferek erretiratu gara izan zen erorketa baten ostean, eta orduan, ba, bueno, nik uste Buelta Espainia etorriko direla, ba, azmu hundikin. La Franceko ez dakit, Davide Rabelin bera ez zote den. Ixeliteke, bai. Itxura, lehen helikopterotik eman dutenean, gorputza bizikleta gainean dantzatzeko itxura hori. Rotoko gizon bat. Salmo honen maten da. Bai, bera da. Denoa Salmon. Gehiagotan ere azaldu da gaur. Denoa Salmon. Horren ez dute ikuera bukatu, baina gogor nahatzen utzi dute. Metro batzuk hartu ditu, Salmonek. Horten Xolet, Paiz de Lua, proban, bost garren. Izan zen, Benoa Salmon. Ja, diferentzia eta du, horrezatik nahi du, atzean pizkara lezaitasun egon dela. Hor, atzean beha maz talde bat egin da, eta... Hortxe da, os, diferentzia oso txikia dire, eta asko importantzia hundideko, ba... zer erak itzen duen korredoreak eta hor ba Tafiko inerazoa, Jalaber beren bila eta horrek ba, bueno, talde hori lanzatu dugu du. Agurrez behor dator. Eta Dufo,
Garaber, Defoe, Urrig, Rebellin eta Tafi. Este ba, Rebellin da ni, hori usten dut beste taldeki beda dela. Janet izelitik, baina Janeti ez da bate ondo ibili orain arte. Beren altza hundia deko. Azte jaingo dugu zein den la Francesco izana. Bai, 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 bai. Pelotu ja dena den gainean dute. Beno, Salmon, frantziarra da, lasteketa buruan. Jalaber, Janeti. Ez bata ez bestea, turrean ez dira bat eribili. Janetik ere, haze tur negargarri egin duen. Oite irur deiten frantziara lasterketa buruan, baina denbora gutxirako. Ordu pelotoia gainean, Beno Salmonek. Ia zahardenetako fletxe irabazitzuen. Momentuz profesionalizara lortutako garaipen bakarra horixe du. Oite irurteko Beno Salmon frantziara. Talde handia dator. Regensberg pasa ondoren. Lau igoera geratzen zaizkia. Urrengo 217. kilometroan. Namaten du, zulu haien ari dela lehenengo taldetik eta urrengo korredaren artean, eta hor baia selezio bat, oso selezio garantzitzua haindeko daude, eta hortik aurrera, bueno, karrera lanzatute baina ez dago astirik zeurazki, ba, lasaitasunekin juteko eta karrera lanzatute doi eta hor ba, porka-porka bain ba, inderrak bueno, flojatzen aziliteke ez da indertsuena gaur erati ditu. Azken 25 kilometrotan sartuko dira. Tatxera oso azkarra. Eta uste dut hor jatxera bagatut eskubira daula kurba oso peligorzo xamarra. Bueno, favorito guztiak aurrean azaldu zaizkigu momentuz. Horain arte bebintzat. Aurrean ikuste espero genituenak aurrean azaldu zaizkigu. Destinako Didier Rue eta Logan Defoe. Tartean Bartoli, atzerago Tafi. Lau, zazpi, amar, amaika, amaika garnai alabert, amabi, baina gainerakoak ere hor dira. Horrentxe sartu dira, azken 25 kilometroetan. Bopelsen da orain, lasterketa. 211. garrenean. 217. garrenean, bera 6 kilometro barru, izango dute urrengo igoera. Anoje igoera. Igoera laburra. Didier Rue. Ba, horre selezioa oso importante egin da. Hemenik, bidak hartza. Dator Bartoli. Lepoa astinduz. Bartoli, aurten diez, baston diez, klasiko irabazi duen italiarra. Hau ere ez da bat eribili turrean. Kironetan gauza gazko aldatzen dira egun batetik bestera. Euloten itxura du. La Franseko bai Eulo da. Stefan Eulot ere hemen da beraz. Lehen Janet ikusi dugu. Eta lehen Bretoia. Eta 25 bat lagun. Izango dira hor geratu direna gaurrean.
Bartolik kinio bat itza jala berri. Batzen mak. Bai, bai. Jalaber, Espainiako buelta irabaztako gizona da, Logan Jalaber. Mundo Gopango, horatu garaipen bat, Milano San Remo. Probonetan posturik onena, bigarren postua. Garo gita maikan, Misefek irabazi zuen aurrenekoan. Misefek bi irabazi baititu. Gaur ez da hemen munduko txapelduna. Baitu, esan baten du bat ur oso txarto bakatu duela eta arazo batu dugu zela, ze handik aurrera ez du bat pegontu ikusi. Donostiko klasikan be, segitu gatu zen jaizki belen gora eta horrek ez da normala. Alore orain egun gutxi egindako elkarrizketa batean, jakurri diot, Donostiako munduko txapelketa prestatzeko asmoa bat duela, ondo prestatzeko asmoa. Ibilbidea gustatu mentzitzaion. Rebelin behor doia. Bai, behor doa, bai. Iruro gita zeia. Urrik ere bai. Gantaldeko, baser. Ez, Ibon Ledanoa da hori. Ibon Ledanoa. Asik zebak ere, mugitu nahian. Gero David Monkut. Eta urrengoa, 7 metroko igoera bat. Baina, 18. 18ko portzentaiarekin, hasieran. Bataz bestea, 11 eta erdi. Kofizko David Monkuti aurrean. Akordatuko da, 1.18ko harrapatzen duenean. Merkatoneko gizon bat. Eta Simone Borgeresi, ordua Difo. Difo badoa, eta ia inora geri den. Momentuz, Logan Difo. Bakarrik ari da geratzen. Eguneratzean Borgeresi. Monkuti eta besten arrastorik ez dago. Logan Difo. Suitzarra. Iazturrean laugarren eta Espainiako bueltan bigarren. Aten bere izango da. Festinako talde burua berriro Espainiako bueltan. Ez dira Suitzarra gazerra izango. Logan Difo lasterk eta buruan bakarrik ikusita. 28 urte ditu Logan Difo. Eta urten hiru garaipen. Midi libren etapa bat. Lausanen zehar proba. Eta Guatenbergeko turra. Jalabert. Diren keberatzean. Diren kontraerasoan. Rebelin. Joan Difo, freskatu dute. Joan Difok. Mundu okopan,
garaipenik ez du, posturik onena, 94ean, ontzen egin zuen azken urtean, Litzen hortutako bosgarrena. Logan Difo, Suitzako sari nagusia, azken kilometroak egiten ari denean, lasterketa buruan bakarrik, oso segundu gutxira, Jalabert, Bigenk eta Davide Rebellin. Eta gehiago ere badira orain hor. Hau da lasterketa burua. Difo ez da aurreneko hogei postetan ageri munduko sailkapenean. Munduko kopako sailkapenean. Esan ditugu, azken suitzarra irabazle. Proba honetan, bit breu izan zela, 1981-an, eta azken suitzarra podiumean, 1988-an, Rouxek irabazizuen edizioan, Rominger, hirugarren tokian. Eta hor segitzen du Dufok. Hau, suitzarra eta ilusiondekin ari da honen aurrean, baina diferentzia egia esan da oso txikia da eta holako diferentziakin ez liteke urrin jun. Ze horratzean lasentasun bat ezpa atortzen, kontunekin bida, bueno, ja sartu direla mazazkineko kilometruetan, gutxi gora bera bagatuko dire 16 bat kilometro inguruan, 16 bat kilometro inguruan agatuko da, eta lasterratu urrengo igoera be bai, eta hor azkeneko kilometro honetan sartu ezkero, ba, despiste gatzean garaipena molika aurrekoei. Difo, profesional bezala duen garaipenik handiena, ia, Iruñean hortzako turreko etapa du. Iaz, turrean ez ezik, bueltan ere irabazi zuen. Horiek izango dira, Difok. Lortzako garaipenik handiena. Laro eta maikan egin zuen debuta, Logan Difo. Da, diferentzia eta bira egin du. Eta garantzitsuna da, oraindik. Ba, ibilbidean iguerak badituela. Hori behar du, Difok. Eta garantzitsuna, bameratzean ez daula paper organizatu da situazioa, eta horra ba, Jalabre galeintzen ari da euskal lanzatzen. Rebellin bekusten dugu pasatzen dela Tafi, baina besterik ez dago hor, ez dago organizatu dezer. Eta horrela, ba, bueno, errestasun egiko du diferentzia edatzen. Solen zen ez dut ikusi talde bai, horretan, hor dator. Fondriz bai, hor dator. Atzeko partean ikusi dezu. Batez ere, mundu kopako sailkapena ba, Difok ezin du lider guartu inolaz ere, baina eta figuei. Hogeita ikus dezagun. Hogeita mogos puntu daude, Sorensen eta Tafiren artean. Beraz, deskuidoan, aurreneko bostetan sartuko balitz Tafi eta Sorensen punturik hartu ez, Tafi izango litzateke. Munduko kopako liderra. Baina Sorensen nonbait hor dator, taldean, atzekaldean, sartu da, Dani Arra. Hala sortze segundo diferentzia. Logan Difo, lasterketa buruan. Difo, itzulitikietan primeran moldatzen den, txerrendularia da. Azkene gurtite hundietan bebai, eh? Aurten hala ere ez da turrean iaz bezain ondo ibili. Aurten ez, baina egiz oso ondo eta bueltaz baina. Bueltan bigarren gainera egin zuen. Baina den beti aipatu dizen, ontzen zebilera batez ere, itzulitiketako oso gizon egokia zela. Kontologin ondo moldatzen da eta egoretzen da, ondo defenditzen da eta korra ba, kompletua da. Dofinelli bere bi urtetan irabazitzen ez, Marino? Bai. Laro egiten bairuan eta laro egiten balaban. Eta gero, egoaldeko ruta ere bai, beste bitan, Burgosko itzule ere bai, 1985ean, festinarekin egin zuen aurrenko urtean. Iaz jo zuen honek aldaketa ikusgarria, iaz turrean, laugarren bukatu zuen, bueltan bigarren, aurten turra bederatzigarren bukatu du.
amos kilometro dugu gara. Eta duten, Parisin izan ez dugu esan, bigarren. Izan da, Logan Difo, izan da edo izan zen. Ez da eta balda aldea. Dena atzean zer egiten duten. Ikusi beharko da. Sinto tiretzen ari da, atzeko partean. Eta hau, ba, azkeneko klasiketan bizet, klasikoa da. Eskapada aurretik, haunke gaur ba, badrak erre doi eta beste historia bada, baina beste bai Donostiko klasikan da Inglaterrako klasika horretan be, ba, favorituan taldeena atzean beti aurkitu da Bartoli eta beti ba MGkoak ibili dire lanean eta gaur ba bueno, korrodo bakarri da aurretik eta horrela ba bueno, beste historia da Bartoli gaur ba posibilia nikusten da bai gozela punto hartzeko munduko sari horretan eta bueno, ba ematen du ba alegituko direla ostera temporada hasierako ritmo hori hartzen. 29 punturen aldea dago Sorensen eta Bartoliren artean. Beste igoera bat. Atzetik hasi eta hirugarren esan beharko dugu. Hau pasan doren beste bi geratzen baitzizkie. Weiningengo igoera da hau. Igoera laburra. Difo aurrean. Zan dugu aldapa komeni zaiola Difori, tartea unditzeko, tartea mantentzeko, baina aldapa ere ondo joan ezkero. Ze daukazuna galtzeko ez da ez asko behar aldapa gora. Deskuidan ala moduz joan ezkero. Lucas Hinto, Tafi, Bartoli. Rabo antaldeko Patri Jonker, jala betor da, hor da Digank. Hor da Sorensen, base horren ezkerrean. Baita Vitez Berrere. Fondria Zurritz. Zaina. Nardelo. Bortola bi hor dago. Bai, orain arte ez da asko azaldu baina. Eulot. Brian Holm ere bai, Ferrigato ere bai. David Plaza ere ordoa. David Plaza Kataluniarra, Cofidis taldean korritzen ari den txirrindularia eta bukatzera doi hau. Bukatzera doa bai, bukatzera doa. No, gara ederrean alde egin du ba, Marino. Baina laber. Tafi bere atzean. Azaz suan. Eta hori aldapa gora doazenik. Tafi bigan errebe. Alein duk dela, ba, oin ikusten dugu Difo dela. Eta jala alein duk dela, ze jala berreketan konfiatzen hondirik espinean da. Hemen ere, euneko emezortziko portzentia duten, bale, no hasieran. Serio hartu ezko bebetik horiteko hor zer esanak, Artuzten dugu, apelotu oso luzetzen hasi da lapurtzen, baina hor lasaitasun behar honezki ostea hor diferentziak txikiak izaten dire, eta hor benetan hartu ezko baina hartu duen bezala, ba, mine eliteke. Ba, bigen. Oin direnke. Honentzat egokia da, iguera, hau. Eta maten du, baina labarek hor pinio baten jo ez du, moten, ba, indarrak sobra dinik. Atzen arrabelin dator, Bartoli okerrok erregin da. Ezer bigenk, honen metro batzu hartu ditu. Ina ez, eutxe ingo diote. Hemen atzen geratu direnak. Bara, diferentzia oso txekikin pasatu da.
Birenkerekin bat egin du, Rebellinek, Difo, Bartoli, Eulot, Eskapadon nahi zeliteke. Jalabert. Noten du atzeko taldea be bat egin dugu launekin eta... Bost lagun. Bost ez zei. Zazpiar nahi mendute. Kasinoko ordezkaria, Eli. Eta gehiago, gorda baita Gontxenko fere. Diferentzia oso txiki da, ikusi bera bera atzean zelan datu zen, baina... Diferentzia ez dire undiak izango. Bueno, hemen sartu ez dena, tafi da. Baina ez da, maten du ez dira orantua konpontzen. Eta hori bat zikuntzako benta. Hemen, eskudan espina izango baritz, hauen artean. Zein aldeko apostu egin behar genuken, Marino? Donostia Rebellinek irabazizuen, orain. Gatxa, gatxa. Ze... Gauza bat da, ba, bueno, amaz bero dormoan, ba, kolokazioa oso garantzitzua da, ondo kolokatute eta sartu biharraz, ez pasaz ondo kolokatzen ez dugu zareinik. Lehenko dira hori, ondo kolokatute eta gero, ba, bueno, hemen dauzen korredorekin, ez dago favorito klas, ba, berezi bat, eta gehi erotu esango nuke, da, igual Bartoli horitekela hor gehien interesatute, eta igual lixelitekela Bartoli be, ba, azkarrena, baina hor dagoz, bai, gotxenko. Eli berare, kontu, eh? Eli, bai, gotxenko, jalaber, dufo berabe, bai, igual, eta... Birenke berare, kontu. Bueno, gatxa gu da, baina, bueno, importantzia hundi dugu nada, hori, belodromoan ondo kolokatute sartzea, esprinean, ez, sartza mazaz, taldeko azkarengo, hor dago, posibilea esperia, abreku frenatzen, ez dago, posibilea edik remontatzeko, belodromo oso gatxa da remontatzea eta. Bi lau sei zortzi bederatzi lagun. Bederatzi lagun geratu dira. Suitzako sari nagusi honetan, lasterketa buruan, azken kilometroak. Igo beharrekoak igo dituzte, zuzenean, oherralikongo belodromora bidean dira. Hor duzue, David Rabelin, bere atzean Difo, Alberto Eli, Eulot, Janetti, Mauro Janetti, Bartoli eta Jalabert ere hor dira. Da, la frazele justko, iru korona iru. Zertu dabe, eta bai, joan, manteltzeko mundu ondo eta puntu beke da, diferentziak eta atzio, bai. Frase, hile, lehen ere esan dugu, mundu kopako zaikapenean, taldekako zaikapenean aurreneko tokian da. Beraz gaurkoaren ondoren, garbi dago aurreneko tokian jarraituko dutela. Bi proba irabazi dituzte, aurreko asteburuan ere, poliki biliziren, eta gaur ere hemen dituzue, talde bereko iru gizon aurrean. Hor da Mikele Bartoli. Mikele Bartolik gaur mundu kopako sailkapeneko lehen toki har dezake. Eta kontuz, hor Bartoli diferentzia eta du. Hor erasoa jo du, atzean ematen du, ba... Gertuatzen ari da, bai. Taldea eta. Mikele Bartoli, hau da korredore opuska. Turan ez da bat ere ibili baina egun bakarreko probetan. Hori napaikoa, zer nardelo maten du datur lan. Bi kilometro terdi edo, geratzen zaizkio. Proba bukatzeko Bartoliri atzera begira. Hori nardelo. Nardelo. Segidun eskatu zarra legue. Baina hor, La France Jalez jokuek edatu zatzitik. Eta guain, ba, bueno, talde ondia guain da. Da, belodromoko esprinterako, ba, bueno, ikusi behar zelan zartzen diren belodromora. Hor, kolokazio oso berezia da, eta... Nardelo, pasa da? Nardelo, gaurten Austriako turra irabazi du. 10 kilometro pasatu da. Laster dagoz, belodromoan. Nardelo geroso. Eulot bere mila. Atzean, arre. Atzean, biren. Urrit gero sartu da. Bai. Fondrest ere hor dator. Petito ere hor dator. Tafi ere hor dator atzean.
Nardero metro batzuk gartuta. Ana. Erorikoa. Kofi estaldekoa baita Jalaber. Jalaber ez da erori. Baina ja, eskapada handia egin du. Kolokazio guztia galdu du eta birek ondo kolokatuta sartu da eta orain erasoa. Bai, Rebelinena goitik. Sorensen hor da. Urritz bai. Rebelin aurrean, Sorensen, Bigenk, Urri goikaldetik. Ikustezagun, azken metroa dira, Rebelin buruan, goikaldetik sartu beharko du. Erditik, Rebelin, azpitik Urri, Rebelin. Rebelin, erra, zera bazitu. Davide Rebelinek irabazi du, La Francedeleko gizonak, hirugarren garaipena dute. La Francedelekoek, Paris Rubi irabazi zuten, Donostia klasiko irabazi zuen, hor bibesoa jasotatuan Davide Rebelinek. Eta gaur Suitzako sari nagusi irabazi du. Davide Rebelin irabazle. Eta Urrik eta Bigenk, bigarren eta hirugarren. Sorensen eta Urrik. Eta Sorensenek eutxi egin dio, jakina, mundu kopako sailkapeneko lehen postuari. Kofi estaldeko gizon bat erori da azken metroetan, belodromoan sartu aurretik. Eskapada galante egin dute, batez ere Jalabertek. Hanka bat atera behar izan du, kalapietik. Aizka hanka bat az beti jodu karateko bezalako golpe goldu bezala. Eta justu ustun libratu da. Eta horrela, bueno, Jalaberdi basekan pizka konfiantza azbrinan sartzeko beste pizka kentuza gara. Lagunduta Rebelin oso fuerte sartu da eta ondo kolokatu du eta Sorensen beren errura junta baina inderrak ez du ekin hor oso gatsa remontatzea velodromoan eta kurbatik urten da segidun zilitik. Hor, ja kurban hasi da remontatzen ja nahi eskero pasatzea eta ikusi dugu hor ez dakit Urritz izen da bigarren. Bigarren, bai, Urritz. Eta hirugarren Sorensen. Azpilik sartu da. Azpilik ba, ez da arraza pasatzea, ze pasu itxibitzu eta Rebelin egitzen bizkan pasua eta gero... La Franceko Eulot, bosgarren Birenk. Seigarren Bartoli. Hor duzu berriro ere esprina. Rebelin. Donostian ere esprinan irabazitzuen. Eta gaur ere esprinan nagusitu da. Denboraldiko hirugarren garaipena lortu du. Davide Rebelinek. Eskaratzen trofea lortu zuen lehenik. Gero Donostia klasikoa. Gaur Suitzako sari nagusia. 26 urte ditu, 26 urte. Donostiako proba irabazitzuen egunean bete zituen. Euro Teresta Serre. Damendago erorketa, damendago, hain jo eulotek egin du hor gestoa, da ize jodu, ize birenk egoto lurrera eta karo horre. Eta Fondriest, ez alda Fondriest? Bai, usten de bai, atzien juntana Fondriest errura jodu eta horre justuan ibile bitu hor dago golpia jasana jotzan eskuen, hainkiaz. Eta bueno, horre... Fondriestik ere gizara favoritxe bertzuen. Go, ustiek entutza zentzate. Denboraldi gehienak geldi egin berri izan du, bai, eta kulpia, ba, euloten nahi zen da. Alde batera bota du eta hor lurrea bota du Birenke.